betidan ibizietena da, orduan bai herrie galdetzia, iritzia jakiteko eta bai, por supuesto, bai ezko ateatze balin bada, pues ondo ikutzen zaik. Esate, jo, herrin bat agarreatze bat zaigu, akabo, ja ez gara laro gita behatzi, ja izango gara ez dakita euskal olorita marro. Garaia badala galdetzeko herria jabertzen nahi dune, bai, eta oain atea da, noi, bai geldo izango ala geldotarrak izan nahi dutena. Herri, bozkak eta dakuala azkenean aukera temate guela, atera dela bozkatzeko herrian zea, eta, bueno, ni alden hola, eta zabeixe animatu behar dela jendiare bai, bai ezko batatzea, eta behar lortze deun. Zaitu gaizki iruditzen, zer azkenean behin eskubidea da, zer argitzea nungo egizan nahi duten edo nungo egez. Eta hor duen, ba, erbozkak eta hortuan zerateatzen da, eta zer argi hartzen duen azkenean. Neri pitzetak arte, momentu honetan inbidala indarrak eta gastuak eliminetako eta ez kreau, uniru, eta hori oso ondo dago. Behin opinio bat dute eta behak aduz bat daude, hori da. Porque kanpotik etortu bada jendia esaten zein behar duten behak, behi eman aukera egiteko, bez? Iruitzen zait, beraien aukera badala, ba, ondo iruitzen zait, bai esko ateratzen mani badala, ba, herri izateko eskubide guztia dute. Ba, nik uste eta igeldo gine bali madura aki, bintza galdetu bat zaiola. Eta ja, gero galdetzen denean, ba, ateratzen denean atera da. Ateratzen bada bai eskoa, eta gehiengo batek erabaki bali badu, bueno, ba, gero planteatu beharko litzake, zen nahi dugu, nire nik uste, supongo, atera bali bada bai ez, onartu beharko litzakela.